Gaur bildu hemen 4 gazte ikerlari adimen artifizialei buruzko txarla batzuk ematia, eta honen helburua da herriko jendiai gure ikerketa saltzia eta baitza gai hau hizkuntza lau hau baten esplikau alizatia eta hola gaur egun modan daren gai honek munduan akulertzeko moduan esplikatzia. Nik uste ez dela gai errez bat, eta bai gisa gainera gaur mediotan eta lekudanetan dagola gai hau, baina ez dut uste danok oso ondo ulertzen dugunik gai orduan aber gaur kapasagan jendiai transmititzeko benetan ez dugula bilurrik euki behar eta gure adimen artifiziala gure alde aldugula euki. Arro egon geike daukagun gazterixiaz, dauken ezagutza mailaz, eta hori pentsatzen dut ezinbestekoa dela gizarte moduan aurrera egin ahal izateko. Hurbilago dauzkagun edo behintzate kontzientzia gehiagorekin somatzen ditugun arloak landu dituzte, gizarteko esparru askotan erabila eta aplikatu daitezken modeluak erabiltzen direla ikusten dugu.